Arratsaldeon pilota zaleok, Olaberriko udal pilota lekutik. Ados pilotaren udazken eguko lauterdiko txapelketa gaur amaituko da, lehendabiziko faseari dagozkion lanak behintzat gaur amaituko ditu. Eta ona ekarri gaituen jaialdiak izatez partida bi izan behar zituen, biak txapelketari zegozkionak, baina azken orduko aldaketa baten ondorioz Jera Iturriagak eta Oiana Orbegozok jokatu beharrekoa 22 eta huts eman zaio irabazitzat Azpeitiarraren lesioarengatik Leitzarrari, Jera Iturriagari, eta taldean Ligaxikako azken partida jokatuko dute gero. Ezer jokoan izango ez duten, aurrera begirako ezer jokoan izango ez duten. Maite Ruiz de Larramendi Mujikak eta Maili Barrokalek datorren astean izango dira, datorren larun batean. Arratsaldeko postetutik aurrera jokatuko dira lau final laurdeneko partidak Azkoitiko gure pilotalekuan, eta partida horri begira sentsazioak biltzea bestelanik ez dute gaur Bergararrak eta Eulatearrak. Baina hori gero izango da, bigarren partidan izango dugu Mailik eta Maitek kantxan egingo dutenaren berri. Eta aldaketaren ondorioz lesioagatik jaialdia aldatu behar izan dute txapelketakoaren ordez. Binakako partida osagarri bat jarri dute. Bi bikoteok jokatuko dutena, batetik Gorriz, Jere Iturriaga Leitzarra eta Maia Arrastia Arellano harriko dira, eta bestetik Urtinez Natale Aranburu Lazkaotarrak eta Olatz Ruiz de Larramendi Eulatearrak egingo diete aurre. Natale gaur etxe ondoan da, Lazkao hemendik 13 kilometrora besterik azbaitago, eta gainerakoek ere ezagutzen dute pilotalekua. Ligaskan zehar lauterdian hemen ibili baitira, kontuan hartu beharra dago noski lauterdian eta binak aritzea ez dela inolaz ere gautza bera, baina moldatu beharko dute. Jerak aipatu digu aspalditxo zera mala berak, eta berak ez ezik kuadroko gainerako pilotariek ere denbora luzea eman dutela binaka jokatu gabe, baina lauterdiko hau amaitu eta berehala hasiko da neguan barrenatuta gaudelarik binakako txapelketa luzea. Abenduaren amaieran hastekoa da hori, eta horretarako puntuan jartzeko aukera gaur hemen Iturriagak, Arrastiak, Aranburuk eta Ruiz de Larramendik. Epaile-lanetan gaur hemen berez lanean kantxan ari behar zuen Oiana Orbegozok jardungo du. Eta une batetik bestera izango dugu jaialdia hasteko moduan lau pilotariak lanari ekiteko prest baitaude. Kanpoan hotz handia egiten du, 10 gradu edo egingo ditu. Buruzari bagara ere, baina beroketa lanak egin dituzte eta ondo berotuta daudela esango nuke. Lanari ekiteko inolako aitzakiari gabe beraz. Gorriz bi nafarrak, Iturriaga eta Arrastia, eta Urdinez bikote Gipuzkoar nafarra aurkari. Leitzarrak eta Arellanoarrak. Natale Aranburuk eta Olatz Ruiz de Larramendik osatua. Pilotak markatzen ari da orain epailea. Bakoitzari dagokion zenbakia esleitu, batetik laurako zenbakia esleitu, eta orain bai dena prest dagoela jaialdia hasteko moduan dira lau pilotariak eta epailea badoaz. Zazpigarren kuadroan jendaurreko aurkezpenera abiatuta lau pilotariak eta epailea jarri dira lau kuadro terdi inguruan zaleen aurreko aurkezpena egiteko. Txapagora jaurti du Orbegozok, eta jaze kolore erakusten duen, kolore gorria agertu du txapak dirudienez, beraz lehendabiziko sakea Jera Iturriaga Leitzarraren esku egongo da.
Eta badezpada beste ohartarazpen bat ere egingo dugu. Pilotariak lanean hasi aurretik ez dugu markagailurik. Markagailua jarrita badago, baina ez du seinalerik ematen eta ona markagailua konpontzera edo egin beharrako ezarpenak egitera etorri behar zuenak ez du oraindik pilotalekurako biderik hartu eta markagailu txikiago batzuekin ariko gara eta ahaleginduko gara posible den neurrian nahasterik sorrez dadin. Kontu hasi da gaurko jaialdia, binakako partida osagarri honekin eta kateratako sakeari ongi erantzun dio Olatzek eta gero baita Amaia Arrastiak ere luze-luze, 3:erditik 4 ingurura, Alatxu Olatzek ere eta oraingoan luze baina Era Iturriaga sartu da Arrastiari laguntzearren. Lautik 3:erdi Laura Lizarrarriko pilotariak eta gero ezker paretan baztertu du Olatzek eta bertatik ateratzerik ez du izan Amaiak. Pilota ezker paretan asko sartu da eta kolpea jotzeko moduan izanagatik ere erantzuna goiko koltsoira joan zaio. Bat eta huts beraz, Aranburu eta Ruiz de Larramendi aurretik. Bat Orlazka otarrasaki ateratzera, egin dio punpa pilotari eta 4:erdi inguruan jarri du sakea. Ezkarparetan diegirik harrapatu gabe, Arrastiak ongi jaso du. Eta pilota baztertzearen ondorioz gero Gerari jokaldirako aukera utzi dio eta Leitzarrak ohi duenez ez du barkatu, alakoak uzten baldin bazaizkio ez da askotan barkatzeko aiera eta hortxe ikusi duzue. Errepikapenean ez ezik zuzenean ere ikusiko zenuten moduan ezkarparetan zeinen gaizto utzi duen moztutako bere azken pilota. Bana markagailuan eta lehen sakea onitxatera du Iturriagak. Arrastia sartuko da 3:erditik, Karro eta luze, baina goiko txapara joan zaio Arellano Arrari. Pieta bat Urdinak aurretik. Atera du sakea Aranburuk. Arrastiak eraman eta gainera Aranbururi airerako aukera kendu ere bai. Sartzen saiatu bada ere aurrelariak sartu ezin da, urrundik sartu beharko du oraingoan Jerak, 3:erditik antxaren erdialdera bideratu du pilota eta baita joko ere. Pisardiko pilota Arrastiak eta baita Ruiz de Larramendik ere, baina ongi jaso du atzelari nafarrak. Jerak txokoan utzi du pilota eta gero irekitzen hasi dela esango nuke, Natale irekitzen hasi dela esango nuke, baina ez du pilota behar bezala jo eta lurrera joan zaio bete-betean. Bina. Markagailuan. Erdi-erdiko sakea Jerak, ederrak erantzun dio Olatzek eta baztertzen ahalegin du da gainera. Aranburuk 1:erditik atzera luze-luze, 4:erdi ingurura, Amaiak ezkerrez jaso eta altuera emateagatik Nataleri sartzeko aukera kendu. Berriz ere luze-luze. Azkenengo 4 arte aprobetxatu guran. Atzelari gazteak, atzelari nafar gazteak, beste behin Arro eta indartxu, aurreko baino beraxeago, Fontiseko altuerari dagokionean. Garki baztertu du azkena, Olatzek egoki atera du, eta gero berriz ere Jerak atzera karga.
Ezkerra sartu da Arrastia. Lautik Ruiz Larramendik. Jokoan Barrena luze jarri. Gerak hanketara ireki dio pilota Nataleri. Eta Lazkaotarrak eramaterik ez du izan. 3 eta 2 Gera eta Amaia aurretik. Atera du sakea Iturriagak. Ongi erantzun dio sakeari Olatzek. Atzera Aranburuk. Arrastiak jaso, bien tartera bildu Natalek, Amaiak eraman. Lengoan luze atzera, 3 terditik. 3 terdira. Olatzek ere luze jarri du, pilota. Ederki erantzun dio ordea Arrastiak. Eta baita halako beste zafraldi bat eman Olatzek ere. Bebetik iregitzen saiatu da 2 terditik. Gainean izan balitz lan handia egin araziko zioken Iturriagari eramaterako garaia, baina txapara joan zaio etzen teknikoki bat ere jokaldi xamurra, baina ale egin dudan Natale jokaldia behar bezala atera ezpazaio ere halako partidetan presio handia egirik gabe jokatzen du pilotariak eta ausartzeko beta handiago izan ohi da horrelakoetan eta gaur nik uste saiatuko dela halako jokaldiren bat egiten Lazkaotarra eta bada ikusten dizkiegun horrelakoak gaina badira hobeto. Hau eta 2 markagailuan Nafarrak aurretik eta tantoa jokoan atzelariek dute orain arte, izan dute orain arte tantoaren erantzukizuna, aurrelariak pilota jaso ezin da ikusle soil. Tantoaren zatirik handienean Ruiz Larramendik luze eta bostetik bitardira aurre aldera jokatu du Arrastiak, abur geratu zaio pilota baina jaso. Ezker zeharra Lazkaotarrak, Leitzarrak kontrakantxatik bildu, berriz ere zabaldu kantxa erdira. Hormabiko alege zaharrean Leitzarrak, Lazkaotarrak ezker paretara gaizto bildu. Arrastiak ekarri eta hor ez dute behar bezala elkarru lertu. Aranburuk eta Ruiz Larramendik biak ziren pilotaren gainean. Kontrakantxatik etorria zen txokorantz azkar Aranburu. Eta azkenerako berak jotzea erabaki du. Olatz gertu egonagatik ere. Eta ez du behar bezala jota gero nik uste biak damutu direla egindako akatsaz. Bost eta 2 tantoko zuloa zabaldu dute markagailuan Iturriagak eta Arrastiak. Eta Gerak atera duen sakeak 6. tanto eman nahiko lieke eurei. Eta tanto bola da luzarazi, posible balitz behintzat. Ruiz Larramendi sartu da 3 terditik. Atzera Arrastiak luze eta Arro. Erki erantzun dio baina pilota horri Olatzek. Berriz ere Eulatear gaztea sartuko da. Ongi baztartu du gainera, baina edarki atera du bertatik. Arellanoarrak. Olatzek jaitsi. Arrastiak eutxi eta atzeratu. Eta beste zafraldi luze eta Arro bat. Olatz Ruiz Larramendik asko baztartu da gainera. Erantzunik izan ez duena. 3 eta 5, 3. tantoa. Oraintxe lortu berri dute Aranburuk eta Ruiz Larramendik. Atzean ezkerparetan Olatzek hiltzatu duen pilota zitalari esker.
Atzean bigarren tanto egindu Olatzek, eta zer nolako jokoa duen ikusita halako gehiago egiteko arriskua badu. Palanka handia baitauka bere jokoa ezagutzen duzuenok jakingo duzuen moduen. Sak ez egin du Lazkaotzarrak bere lehendabiziko tantoa orain, bikotearentzako laugarrena izan da, 4-5, eta oraintxe dute partidan bigarren aldiz berdintzeko aukera lehendabiziko berdintzea Iturriagak eta Arrastiak igoarazi dute markagailura, banakoarekin aurrena bat eta hutsekoa Aranburuk eta Ruiz de Larramendik egin baitute, baina ordutik aurretik izan dira beti Iturriaga eta Arrastia, oraintxe aukera berdintzea markagailuan ezartzeko, Bosnakoa zatekeena markagailuan ezartzeko. Txokoan barrena luze eta ezkerparetan baztertu da gainera Jerak, eta tantoa baztertzearen ondorioz ezkerparetatik ezin izan baitu pilota hori atera Olatz Ruiz de Larramendik, gaiztoa zen, eta hain beste baztertzeagatik erantzunik gabe geratu da. 6-5, berdinketarik gaztugu, oraingoz, berriz ere, tantodiko zuloan zabaldu baitute markagailuan Nafarbiek. Luze Olatzek, 3 tarditik, 4 tardira Amaiak jaso, Natalek aukerako pilota izan dezake, hankageldian ireki du, baina hau ere txapara joan zaio, etzen erraza gainean izan balitz. Tanto izotetik etzen oso urruti biliko pilota ura, baina honek ere txapa jo du, aurrekoak legez. Ez da bilorain arte zorte handiegirik. Edukitzen ez da izaten zorte handirik edukitzen orain arte. Ezker zeharra egiten saiatu den bietan txaparekin egin behar izan baitu. Hala beharrez enkontru. Gauzak ala, 7-4 markagailuan, 3 tantoko zuloa Iturriagarentzat eta Arrastiarentzat. Eta berriz ere dantzan darabiltzate gorriek urdinak, luze Jerak. 4 tarditik Olatzek atera, baina jokaldirako aukerarik ez dioken du, gero berak keinu egitea erabaki duen arren, Amaiak pilota zabalera bideratu du, eta Natalek atzeraka etorrita eramaterik ez du izan. 8-4 markagailuan, halako keinuek aurkaria engainatzea izaten dute xede, eta tanto honetan ikusitakoak balio digu keinu eraginkorra zer den adierazteko. Imintzioak ez du ezustean harrapatu Amaia, Jeraren imintzioak ez du ezustean harrapatu Amaia, eta areian horrak jotako pilotakadak zalantza handiarekin zalantza sortu di aurkariei. Azkenerako ezin izan baitute ez batak ez besteak pilota ekarri Sakez bere lehendabizikoa. Jerak 9-4 markagailuan, eta partidako lehen etenaldia eskatu berri dute orain. Aranburuk eta Ruiz de Larramendik markagailuan 5 tantoko zuloa zabaldu dietela eta bitxia iruditu zait azkeneko gauza hau ere, baina pilotariak eurak ere galdezka ziren, epaileari Oian Orbegoz galdegin dioten nola doa zen, hemen markagailua inork zenbaitu ikusi zuek etxetik baduzue horretarako modua, pantailaren ezkerraldean tantoa jokatzen ari diren bitartean emaitza zertan den ikusteko, baina hemen aipatu dizuegu ez dela markagailurik ikusgai, eta horren ondorioz denek galdetu behar diete
epaileari, galdetu behar diot epaileari kontuak zartan diren. Atera du sakea Jerak, Olatzek ongi iraman, berriz ere atzera. Leitzarrak atzera, Arrastiak berak ere, luze. Ongi erantzun dio pilotari. Ruiz Larramendik, kantxaran erdira gero Amaiak eskatu eta egokiro atzeratu. Ezkerparetan baztartu nahian txokoan barrena luze indarrandian Jerak, Natalek eraman, baina ezin aukerarik kendu Jerari, Zabalera Iota Gaiztoa, herriz ere ireki du baina bertan da Natale, Gaizto bildu du eta baita tanto balortu ere, 5 eta 9 Jerak izan du tanto egiteko aukera, baina ez du lortu eta gero kontra kantxatik txokora edarto jaitsi du pilota Natale Aranburuk 5 eta 9, berriz ere Lazkaotarrak berreskuratu du sakea. Bikotek Gipuzkoar Nafarrak berreskuratu du sakea, tanto egitearekin batera. Erdi-erdiko sakea ezkerpareta handia jota, erantzuna aztertu egin zaio ezkerparetan Aranbururi, ezkertzear Gaiztoa txaparen gainean Jerak, Natalek jaso ordea, eta gero Olatzek atzera, luze. Arrastiak, kantxaren erdira Olatzek, luze erantzun dio pilota horri Amaiak, eta baita Olatzek ere, aurrelariak ikusle soil orain arte. Ongi baztertutako pilota Arrastiak, orain behar bada izan lezake, jokaldia egiteko aukera Jerak ez da horretara ausartu, kantxaren erdialdetik txokora jaitsi, Olatzek eskatu eta Gerria sartu eta pilota atzean jarri. Amaiak ere bai kantxaren erditik txokoaren ingurura luze, oraingoan Jerak urrundik jaitsi, Natalek ezkerrez jaso du, eta aurrera etorrita, bitardira etorrita, berriz ere jokoa atzera bideratu du Amaiak, atzelari lanetan orain Jera, aurrealdetik 3:30 irten da, Aranburu sartuko da aspalditxoko partez jokoan, bitarditik 3:30, Arrastiak jaso, eta baztertu, txokoan bertan utzi du Natalek, baita Arroxamar Jerak berak ere, atzera Olatzek, abiadura handian irten da pilota hori ezkerparetaren ingurura, eta Amaia kontrapausoan harrapatu du, ez ustean. Eta azkenerako ez du pilota jasotzerik izan, errepikapenean ikusi duzuen moduan, ikusi ahal izan duzuen moduan. 6 eta 9 beraz, berriz ere tantoa egin dute. Aranburuk eta Ruiz Larramendik atzean dagoeneko 3 tanto egin ditu. Lazkaotarrak ez, Eulazearrak. Lazkaotarrak orain arte egin duen bakarra pilota moztuta izan da. Horrentxe bigarren asakez, ezkerparetan baztatutako azken honen bitartez. Bikote urdinaren zat horretara 7. izan da. Eta bizkanaka badatozki gainera aurkariei Aranburu eta Ruiz Larramendi, badazpada berriz ere galdein diote epaileari kontuak nola diren, doido iritsi da Amaiaren erantzuna frontisera, Amaiak azaleren sakeari eman dion erantzuna frontisera, eta arrezkero erasoan jarraitzen dute Aranburuk eta Ruiz Larramendik, jokoa uneoro atzera kargatuz, aurreneko pilotakatik ez dute helburua lortu, bigarrenetik ere ez, ezkerparetan sartutako 3. pilotak eman die tantoa lortzeko lizentzia, tanto guztian zehar
aurkariak pilota galtzea eta aurkariak baino gehiago atzelariak, Amaia Arrastiak pilota galtzea zen. Bilatu eta bilatu ibili eta gero. Sakez bere bigarrena Natalek bederatzina berdin markagailuan, kontuak parekatu dira, atzeko zaurrerako bidea egin dute Aranburuk eta Ruiz de Larramendik, eta esan liteke etenaldiak mesed egin diela atzetik zioa zenei, 4 eta 9-kotik 9 arte jokatu diren 5 tantoak elkarren segidan egin baitituzte. Aurrelari Gipuzkoarrak eta atzelari Nafarrak, eta 10. ere ez dute. Saketik oso aparte izan, aski baztatutako sakea izan da, baina Arrastiak ez du jasotzeko eragozpenik izan. Sake honak aukera eman die erasoari eusteko, eta aurkariei lan egin arazteko modu ere izan dute. Horri esker eta azkenerako lortu dute. Atzetik aurrerako bide eginda markagailuan partidan bigarren aldiz aurretik jartzea. Bat eta hutsekoan izan dira orain urrengo alde oso txikerrarekin aurretik, eta orain ere alde bera dute tanto batena 10 eta 9-koan. Sakeari eutsi dio Amaiak, eta piloteoan ikusiko dugu bikoteetako zein nagusitzen den. Luze, Arrastiak. Luze Larramendik jaso eta Jerari sartzeko aukera kendu. Altuera ematearen poderioz. Berriz ere, arro eta luze. Kantxaren erdialdetik lauterdiraino Olatzek, Arrastiak eraman. Berriz ere, luze. Olatzek eta baita Amaiak ere aurrelariak sartu ezinik, eta atzelariak egurrean. Partida honetan zehar beste zenbaitetan ikusi dugunari jarraiki. Era etorri da atzera, Amaiari pilota bat kentzearren, atzelaria zertxo bait laguntzearren, ezkartzearrona Natalek aurkariak dantzarazteko, baina berriz ere azkarrasko etorri da kontrakantxatik aurre aldera bere ohiko kokagunera Jera Iturriaga. Aurrean aurkariek jokaldi ahaleginik egin ez diezaieten. Luze. Olatzek. Jaso, Amaiak jaso. Baina ezin Nataleri sartzeko aukera kendu. Txokoan barrena luze. Kantxaren erdialdetik barrura txokora gaizto Jerak. Berriz ere txokoan utzi du Leitzarrak, baina igarri dio egin behar zuenaren berri izan du Olatzek, eta jasotzea lortu du. Berriz ere ireki kantxaren erdialdetik Zabalera Natalek, eta bigarren honetan Jerak ezin izan du pilota jaso, bere burua lurrera botatzeko bat ere beldurrik izan ez badu ere. 11 eta 9 lan erdietara aurretik iritsi dira. Aranburu eta Ruiz de Larramendi, eta aspalditxo tantorik egin gabeak dira. Iturriaga eta Arrastia. Luze Olatzek, eta baita Amaiak ere. Gaur Amaia Olatz parean zuela kontuan hartuta lan egin beharko zuela jakinda etorriko zen, baina atzen hori gaztea izanagatik ez dio lan egin behar izateari bat ere beldurrik, eta partida gogortuko balitz ere eutxiko dio honek neurketari. Iragatzean jarri du pilota
eta 10. lortu dute aspalditxoko partez. Gorri biek, 10 eta 11 epaileak oraintxe abierazi digun bezala. Eta berriz ere sake ateratzeko moduan izango da Jera Iturriaga. Partidaren hasieratik ez dute bikote bietako aurkeztu materialaz bat ere kexarik agertu. Partida hasieran Iturriagak eta Arrastiak tantxaratutako pilotarekin bihar dute hasieratik eta orain tantoa aurkariek 7 tanto segidan egin ondotik pilota aldatzeko aukera izan dutenean ere pilota honekin segitzearen aldeko autua egin dute. Gera aurkariei musika jartzen eta gero antxaren erdialdetik, aurre aldetik Zabalera oso jokaldi polita Amaia Arrastiak egin duena. Bitardiraino joan eta hortxe duzue txokotik Zabalerako dejada zeinen ederki egin duen. Amaikana markagailuan ekarri dute aurkariek zabaldu dieten aldea markagailuan bitantokoa zuten eta orain berriz ere utxetik abiatuko balditza zama izango da partidaren amaiera. Bikote biak iritsi dira gainera lanardietara eta beste horren beste 11 tanto egin behar. Neurketa irabazteko jokaldiak egiten ibili zaizkie Jera eta Natale elkarri. Txokotik Zabalera irekitzen ahalegindu da, pilota irekitzen ahalegindu da hortxe Jera, baina ez du asmatu. 12. beraz. Aranburu Ruiz de Larramendi bikotearen zat. Eta berriz ere sakean Natale Aranbururen esku. Luza jarri du, Amaiak ongi erantzun. Olatzek jaso. Txokoan barrena Luza Jerak. Hau ere ekarri Eulatearrak, txokoan beste dejada bat Jerak. Aranburuk ekarri, airez pilota Zabaleratu Iturriagak, txokoan barrena Luza gero Arrastiak eta berriz ere beste aukera bat tantoa amaitzeko Jerarentzat. Formabikoarekin ez ditu aurkariak espero eta gura beste behartu eta berriz ere lan egitea egokituko zaie. Tantoa amaitu gura baldin badute behintzat. Luze Arrastiak. Ruiz de Larramendik ere alatxo erantzun dio pilotari. Arrastiak frontizardiko pilota aurrera torri behar izan du Olatzek. Baina ez du aparteko arazorik izan pilota astindu eta txokotik Zabalerako efektua emateko. Efektua oino norabidea hobe esan da. Berriz ere Zabaletik ari behar izan du oraingoan, baina ederki ekarri du pilota eta ekarri ez ezik baita ezkerparetan gaizto jarri ere. Natale gorentxe egin duen legez. Arrastiak eutxi eta Olatzek atzera. Jera kurruntik moztu. Natalek berriz ere Jera aterarazi bere ohiko kokagunetik aurrealdeko bere beharlekutik. Arrastiak bitarditik aurretik atzera. Bitarditik 5 eta 4 denera. Ruiz de Larramendik jaso. Berriz ere Eulatearrak sartu beharko du luze atzera. 5etik Arrastiak eraman, baina jokaldirako aukerarik kendu ezin. Natale Aranbururi txokoan moztu du eta gehiegitxo arrotu du pilota. Jera Iturriagak haren ondotik 13 eta 11. Jera galdu duen bigarren pilota izan da honakoa eta partida bigarren ezatetea erabaki dute Iturriagak eta Arrastiak. Orain arteko datuei begiratuta aipa genezake
Jerak lau tanto egin dituela, bana moztuta luze jota sakez eta atzean, eta bi pilota galdu dituela. Arrastiak egindako eta galdutako bana dauka, egin duen ura txokotik zabalerako dejada baten bitartez lortu du. Aranburuk du orain arte egindako gehien, Jerak baino bat gehiago. Bana du eginda moztuta atzean eta zabalean, eta beste bi ere baisakez, eta Olatzek atzean 3 tanto bukatu ditu, eta bat ere pilotarik ez du galdu orain artean. Zutitu dira atxeden setetik eta berriz ere ekin diote lau pilotariek lanari. Luze, lau terditik Amaia Arrastiak eta 3 terditik ero ederki jaitsi. Pilotari indarrandia emanez, oin duen bezala. Olatz Ruiz de Larramendik orain ere luze jarri du. Atzean Arrastiak jaso. Olatzek zabalera, Jerak atera behar izan du pilota hori jasotzera. Ekarri eta pilota ezkerparetan sartzen bazartzen saiatu da, baina Olatz gertu zen defentsa lanetarako ere. Natalek ireki eta tantoa lortu du. Pilotari altuera emanez. 14 eta 11 markagailuan. Sake ateratzera dator, Lazko Otarra luze jarri du, ezkerparetan itxatxia gainera, iritsi da Amaiaren erantzuna frontisera, baina aukera paregabea izango du orain ere tantoa bukatzeko. Pareta biek bat egiten duten koskan jota, pilota erdiratu da, eta horrek ahalbidetu dio batean Amaiari pilota eramatea. Baina gero arrotzera joan eta berak galdu du. Bere bigarrena, 15 eta 11 markagailuan. Eta kontuak ateratzen ari naiz, baina esango nuke hauxe dela lautantokoa. Bikote bietako ordezkariek partida honetan izan duten alderik handiena. Eta badirudi partidaren bigarren erdian kateatuta daudela 11. tanto horretan. Iturriaga eta Arrastia lehen reakzio txikia egin dute bederatzinakotik 11 eta bederatzira Aranburuk eta Ruiz de Larramendik alde egin dietenean. Partida 11 berdintzea lortu dute, baina ordutik aurrerako tanto guztiak elkarren segidan egiten ari dira Aranburu eta Ruiz de Larramendi. 16 eta 11, lehen 15 eta 11 genuen markagailua, eta orain atzean Natalek jarritako pilotaka da honen ondorioz 15. ez ezik 16. ere lortu dute. Eta bator berriz ere, Lazko Otarra bat ere denborari galdu gabe. Sake ateratzera, sake gaitzoa jarri du, 6 terditik Amaiak kolpea tira dion arren. Sakeari erantzuterik ez dio izan, 17 eta 11. Sakez, 3. tantoa izan da. Natale Aranbururentzat. Sake gaizto hau ere, erantzunik gabe geratu dena 18 eta 11. Eta garaipenetik gero eta gertuago. Etxetik hartu diarduen Lazka Otarra eta Eulatearra. Atera du sakea.
Beste behin Natalek, hau ere baztertu du, baina Amaiak jaso. Atzera. Aranburuk. Oraingoan ireki. Jerak atzeratu. Eta Olatzek astindu. Aranburuk azkartzearra, Jerak eraman eta zabalean dejada. Kantxaren erdialdera bideratu du jokoa gero Aranburuk, txokoan barrena luza jarri Iturriagak, eta Iturriagak ez Ruiz Larramendik, eta orain Iturriagarentzat aukera. Txokoan utzi du pilota, Olatzek ireki berriz ere, Jerak Olatzi hanketara jokatu gure izan dio, ez du tanto egitea lortu alere, eta beko posturan bat eterdibitik. Txokoan jokaldi egin nahi izan du Natalek, baina txapapera lurrera joan zaio pilota. Errepikapenean ikusi ahal izan duzuen legez. 12 eta 18. Eta orain erreakzionatu behar dute. Iturriagak eta Arrastiak txoste egin du pilotak eta Txokotik erdialderako bidea hartu du. Nola nahi ere Olatzek ez du ezelango eragozpenik izan sakeari erantzuteko. Berak izango du gainera gintzeko aukera. Pilota jaitsi. Amaiak ekarri. Txokoko jokaldia. Natalek Jerak eraman. Beste aukera garbi bat alere Lazkaotarrenentzat. Berriz ere jaitsi. Ongi atera du. Ezkerparetatik. Arrastiak atzera. Ruiz Larramendik. Berriz ere Punpagoran. Lazkaotarra, baina aurrekoan gisan, orain ere hankazuru handi txamarra egin du. Pilota zuzenean kontrakantxara joan zaio eta 13 eta 18 aldea badute alere eta partida ez dirudi arriskuan dutenik lanak bukatzea falta dute eta hori izaten da kirol askotan bezala pilotan ere eginkizunik neketsuenetako bat, baina ongi lideratuta dituzte lanak orain arte. Eta aurretik duanari beti onar dakizkioke errazago aldizkako alako okerrak. 13 eta 18. Kontu markagailuan Aranburu eta Ruiz Larramendik aurretik eta beste tondo bat dago jokoan. Arrastiak atzera. Olatz sartuko da. Luze. Gainera etorri zaio pilota Arrastiari, baina ekarri egin du berriz ere Antisartiko pilota indar handian bideratua. Olatzek eta Amaiak ez din eutsi pilota horri. 14garrena. Ezin izan dute egin. Iturriagak eta Arrastiak eta berriz ere sake hartu du. Edo sake hartuko du. Hobe esan da Aranburuk azkenengo tantoetarako ez dio punpa behar bezala eragin eta horrek eraginek izango zuen behar bada. Sakean bertan, baina badirudi jokoan zehar horrek ez duela aparteko eragozpenik sortuko. Olatzek luze atzera. Arrastiak jaso. Jerak jaitsi. Natalek eraman. Bengoan Jerak berak ireki ez da Leitzarrak nahi beste zabaleratu. Natalek berak kantxaren erdialdera ireki. Jerak lurretik jaso. Olatzek atzera. Gainera etorri zaio pilota Amaiari. Baina kolpea tiratzeko aparteko eragozpenik izan ez badu ere. Iaiaren faltan geratu da pilota hori.
Txapa gainerako. Txapan jo du, etzen erraza. Aurretik atzera ziola, pilota jotzea gainera. Etorri zaio. Baina kolpea tira nahi izan dio. Egoki ez eginagatik ere. Azkenerako ikusi duzuen moduan txapan jo du bete-betean amaiaren kolpaketak. Eta garaipenetik bitan tora jarri ditu txapa horrek eta txapa hori eragin duen Olatz Ruiz Larramendiren pilotakadak urdinak eta orain aukera izan dute 21 garrena egiteko, baina aurreko horma jo duen hormabikoak alderantzizko hormabikoak ez du jera ez ustean harrapatu Natalek gurako zukeen legez eta azkenerako jerak pilota motzearen bitartez 14 garrena egin dute. Gorriek 14-20 eta berriz ere sake hartu du. Jera Iturriak Aldeitzarrak, tantoa jokoan da. Aranduru katzera, pilota baztardakioke gainera Amaia Arraseiari. Ez du arazorik izan, ezker paletatik ateratzeko. Hiru tarditik luze-luze. Laura, Olatz Ruiz Larramendik, ongi erantzun dio Amaiak. Eta berriz ere luze-luze. Azelariari une oro lana eman nahian. Bi urdinak aztute ezer jakin nahi. Geraren gainean oiko joko oldarkorra plazadatuzkero guk bezala eurek ere badakitelako jokaldiak egiteko elukeela irritan pentsatzeko aukerarik izango askotan eta horrek zailtasunak eman diezazkiekenez urdinei nola edo ala Natalaren eta Olatzen xedea jera sartadin saiestea izango da, baina ez dute lortu eta hor ezker horma jota indar handia galdu du pilotak eta Olatzi espero baino bote askoz ere txikiago egin dio. Eta ondorioz, pilotara joateko tarterik ere ez du izan eta izan duena oso laburra izan da. Botearen ondoriozko jukutriaren gatik. 15-20, sake gaizto jerak, baina edarki atera du ezker paretatik Olatzek. Beste jokaldi bat. 16 garren erdi esteko, onatx, tantoa, hasi eta buka oso-osorik errepikatuta. Eta hortxe duzue, hormabiko jerak, tantoari amaiera emateko egin duen hormabiko dotorea. Hormabikoz egin duen lehena gaurko partida behintzat, hormabikoz egin duen lehen da bizikoa. Sake gaizto hau ere, Olatzek eraman. Bastartu jerari, baina ez du eragozpen handirik izan, ezker paretatik ateratzeko, berriz ere luze-luze tarro Olatzek, jerak jaitsi. Natalek eraman, berriz ere zabaldu Iturriagak, Natale bere tokitik aterarazteko. Atzera, Leitzarrak askorik arrotu gabe, ordea. Jerak jaitsi. Natalek eraman eta doi gainean jarri, baita jerak. Jokoan bertan utzi ere, naita. Nola nahi ere eta gero antxaren erdialdetik ongi zabaldu du pilota
Amaiak Olatz nekatuta dagoela sumatuta. Horrik egin arazi dio Txokoti Zabalera. Eta Eulatearrak pilota horri eusterik ez dio izan. 17 eta 20. Eta partidak izan lezake arriskua. Oraindik hemen inork ez du lanik amaitu eta bada ez bada 22. Artelanean jarraitu beharra dago. Gaizki jo du Olatzek eta ezkerparetan gora joan zaio eta bertan ez ezik ohiko koltxoia ere jo du. Olatzen errefera aleginak 18 eta 20. Bada ez bada partida etetea erabaki dute. Natalek eta Olatzek aitaren batean kontuak nabarmen okertu baitzaizkie Gerari eta Amaiari. Gerari eta Amaiari ez Gerak eta Amaiak egin duten tanto boladari esker Natale Arambururi eta Olatz Ruiz de Larramendiri. Olatzen eskuetan da pilota, une batetik bestera pasako dio Gerari Leitzarra sake ateratzera abia dadin, badator pausoka korrika txikian sake ateratzera Leitzarra atera du sake eta jarri do beste tanto bat abian. Txokoan dejada gaiztoa zorparetan baztertutako pilota batetik hori egitea etzen bat ere erraza. Orain gero gorputzera jogatu nahi izan dio Nataleri. Ez du tanto balortu, baina bai gero Amaiak pilota arrotzeak eman dion aukeragatik, eman edo sortu dion aukeragatik. 19 eta 20 eta partida amaieran emozio ere izango dugu. Tanto bakarrera aurkarien gandik. Aspalditxo luzean atzetik joan eta gero Iturriaga eta Arrastia eta berdintzeko aukera izan dute eta baita horretarako probestu ere Ogeina markagailuan. Bikote bietako bakarrak egingo ditu azkenengo biak. Ikusiko dugu balantzak noren aldera egiten duen. Atera du sakea Jera Iturriagak. Baztertutako sakea ongi jaso du Olatzek. Atzera Iturriagak Garrandian. Eta arro. Natalek atzera, ez du arriskatu nahi. Bada ez bada Jerak jokaldirik egin ez dezan. Aurrean aldi zaurituaren pare jokatuko baitu. Arriskatzeko aukerarik txikiena ikusten duenean Iturriagak. Hoi bezala, aldarkortasun handiarekin. Atzelariak lanean. Eta aurrelariak ikusle soil, aukera garbirik gabe. Bederen. Luze, bitarditik laur terdira Indarrandian. Olatz Ruiz de Larramendik. Pilotari altuera eman dio Natalek eta Jera sartu da. Amaiari lagundu guran. Amaiak iaz egindakoa Zabalera. Eta tanto. 21 eta 20. Iturriaga eta Arrastia aurretik iaz egindako esan dut, baina errepikapena ikusita zalantza eragin dit, ez dute den hori egitera gurata joan, bai ez esango nuke. Inolako keinurik ere ezpaitu egin barkamen eskean. Bere azken sake atera du Iturriagak, baina saketik falta egin du. Eta azkenengo tantoak
erabakiko du partida. 49 minutu eta laurdeneko lanaren ostean atera du bere azkena eta bere ez ezik partidako azken sakea Natale Aranburu. Garrastiak eraman, Olatzek luze. Oraingoan aurrera etorri da, baina atzean jarri du hori bezala. Arrastiak eraman eta txapa gainean doido jarri. Natalek zabaldu, Jerak bildu, Olatzek eraman. Natalek atzera, Arrastiak jaso. Natalek ez du sortzerik izango. Olatzek arrotu eta atzeratu. Arrastiak eraman, luze. Olatzek eta ongi eutsi dio Amaiak. Inork ez du arriskatu nahi, ikusten da txapelketaz kanpoko partida izanagatik ere lau pilotariek irabazi gura dutela. Txokoan jokaldia Natalek, Jerak eraman du, eta gero irutardi Laura ederki luzatu du pilota Olatzek. Iturriak jaitsi. Natalek bertan utzi dio pilota Jerari eta dejada egiteko aukera ez du alferrik galdu nahi izan. Arroxamarra izan da behar bada, baina nahikoa atzealdean zegoen Olatz iritsatzedin pilota hartara. Ezin izan baitu eramateko moduan heldu, eramateko moduan iritsi. Olatz Ruiz de Larramendi ahalegina eginagatik ere. 22 eta 21 amaitu da Olaberriko gaurko jaialdiko lehen partida. Oso gora beratxua izan da, partidaren lehen zatian aurretik izan dira 9 eta 7 bitarte Iturriaga eta Arrastia. Ondotik 11 eta 9 aurretik jarri zaizki Aranburu eta Ruiz de Larramendi markagailuan. Berriz ere 11 bat egitea lortu dute Iturriagak eta Arrastiak, eta ordutik aurrera jokoan nagusi izan dira kantxan erakutsi dutenaren arabera. Aranburu eta Ruiz de Larramendi 12 eta 11kotik 18 eta 11kora bitartekoak elkarren segidan egin baitituzte. Aurkariei bat ere tantorik egiteko aukerarik eman gabe Aranburuk eta Ruiz de Larramendik, baina orduan etorri da, orduan hasi da Iturriagaren eta Arrastiaren susperraldi eraginkorra. 12 eta 18ko egin dute, 13 eta 18ko ere bai. Gero beste bat egin diete, beste bi egin dizkiete. Aranburuk eta Ruiz de Larramendik 20 eta 13 jartzeraino, baina ordutik aurrera 14tik 20 bitartekoak segidan egin dituzte Iturriagak eta Arrastiak, eta gero 21 eta 20 aurretik jartzea lortu badute ere. Sakez falta egin du 21korako Jerak, eta azken tanto luzea Jerak berak egin du txokoko dejada baten bitartez. 50 minutu eta 36 segundo iraundu partidak, eta gora beratxua izanagatik ere polita izan da, eta nik uste bertara etorri diren zaleak gustura utzi izango dituela lehen partida honek. Amaitu aurretik estatistikak errepasatuko ditugu. Jerak honakoak egin ditu, bina moztuta eta sakez eta bana luze jota atzean eta biparetaz, eta 3 pilota galdu ditu tartean 20 banako saketiko falta hori. Amaiak lautanto egin ditu, bana dejadaz eta atzean eta beste bi zabalean, eta 3 pilota galdu ditu. Natalek egin du laukotean tantori gehien, baita gehien galdu ere. Zabalean eta atzean bina eta beste bi ere bai moztuta, 6 galdu ditu. Eta Olatzek 5 egin ditu, 5 atzean eta pilota bakarra galdu. Esan bezala, 50 minutu eta 26 segundo iraundu partidak, eta azken emaitza 22 eta 21 izan da Jera Iturriagaren eta Amaia Arrastiaren alde. Eta binakako partida osagarri honen ondotik lautardiko txapelketan sartuko gara. Ligaxkako 6. jardunaldiko partida bakarra ikusiko dugu jarraian, eta bertan
Magi Barrokalek eta Maite Ruiz de Larramendi Mujikak jokatuko dute elkarren kontra. Lehiaketari dagokionean ezer erabakiko ez duen partidan. Beste multzoan erabakitzak ez zeuden gauzak, baina Orbegozok partida jokatzeari uko egin dionez bere lesioagatik. Emaitza honen baitan jakingo dugu final laurdenak nolakoak, final laurdenetako 3 zein pilotarik jokatuko dituzten. Lehen biziko final laurdenekoa dagoeneko tingatuta baitako, ura multzo buruetako batek eta Olatz Ruiz de Larramendik jokatuko dute, Ane Mendiburuk eta Olatz Ruiz de Larramendik jokatuko dute, eta gainerako 3 partida honen emaitzaren arabera jakingo ditugu zeintzuk izango diren. Sailkapenak prest ditugu eta behar bada errepasatzeko aukera ere badugunez emango diegu begiradatxo bat. Iturriaga da sailkapen buru, 3-tik 3 irabazita, gaurko 22 huts. Oianari galdutzat eman eta gero kontuan hartu beharra dago 3. hori gaur bat ere jokatu gabe, lehiaketan jokatu gabe lortu duela. Aranburu da 2. postuan, 3-tik 2 garaipen lortuta. Olatzek jokatutako partidetatik ez du punturik, baina aukera izango du aurrera egiteko aberaxa dela eta Eulatearrak eta Orbegozok 3 galdu ditu gaurkoa jokatu gabe. Uko egin eta gero eta ez du aurrerako aukerarik izango. Ataldean ala dira kontuak eta betaldeari dagozkionak pantailan jarri berri dizkizuego. Barrokalda sailkapen buru 2-tik 2rekin. Gaur 3. irabazteko aukera izan dezake gainera. 2. da oraingoz Naro Agirre 3-tik 2rekin eta puntu negatibo batekin. Tanto kopuruan Maitek 3-tik 2. lortuko luke gaurkoan Mairi irabaziko balio. Eta hortaz 3-tik 2rekin jartzeko aukera luke edota 3-tik 1 geratzekoa ere bai. Eta Amaiak aurrerako ez du aukerarik izango, jokatu dituen 3 partidak galdu baititu maila ona emanagatik. Honela segituko beraz kontuak eta gora behera datorren asteko Azkoitiko final laurdenetarako guruzaketak ezagutzean datza, baina hori gutxienekoa da pilotariek bertan egoteko txartela izango dutela baibaitakide, baina posible izan ezkero denen helburua izango da aldela multzo bakoitzeko burua saiestea. Olatzek ez du hori egiterik izango. Multzo buruetako baten kontra Ane Mendibururen aurka jokatu beharko baitu eta beste serie buruak Leire Oskozek. Ikusiko dugu nor duen zain gaurko emaitzaren arabera erabakiko baitira esan bezala. Datorren larunbat arratsaldeko Azkoitiko gurea pilotalekuan jokatuko diren final laurdenetako partiden gurutzaketak. Beroketariketak egiten ari dira Ruiz de Larramendi Mujika eta Magi Barrokal. Berotzen utziko diegu eta geu berriz ere komentario postura etorriko gara. Pilotari biak lanari ekiteko gertu diren garaian. Gogoratu partida honetan ez erreztela jokoan izango, baina datorren asteko finalerdiak begi bistan dituztenez, biek ere lan ona egitea izango dutela helburu. Magi Barrokal, Bergar Argaztea gorriz, Maite Ruiz de Larramendi, atzelari eskarmentu dun eta veterano aurkari urdinez. 22 tanto egin behar puntua lortuko dute, bere ala jakingo dugu, gaurko Olaberriko 2. partida honetan, zer gertatzen den. Oraintxe gara berriz ere zuekin, Olaberritik zuzenean, pilotazaleok. Oraintxe arte.
Arratsaldean berriz ere pilotazaleok Olaberriko udal pilotalekutik lanerako prest dira. Kirol jartxeak erantzita. Magi Barrokal, Bergararra eta Maite Ruiz de Larramendi Mujika Eulatearra. Olaberrian eta badoaz. Oiana Orbegozo epailearekin batera. Laugarren kuadro terdiko arrastoaren ingurura. Jendaurreko aurkezpena egitera, txapa oraintxe jaurti du gora. Epaileak kolore gorri agertu du eta beraz, horrek esan nahi du, Magi Barrokal izango dela, partidari hasiera emango dion sakea ateratzeko arduradura. Hautatu du bere gustuko pilota, proba dezan Maiteri pasadio, eta bere ala izango dugu Bergararra lehen da biztiko sake ateratzeko moduan, eta bigarren partida honetan lehenean ez bezala iritzi emaile bat laguntzaile bat ere izango dut, eskartzen diogu Jere Iturriagari partida amaitu eta korrika eta presaka dutxatu ostean ona etorri izana. Jera txapelketa etor berriz ere, ezer jokoan ez, baina beti izaten da gustagarria eta komenigarria final laurdenetara, hurrengo fasera, fase erabaki horretako batera. Ikeloa biziko partida jokatu beharko duten garaira puntu honean ikistea eta horretarako garaipenak mesede dingo dio gaur hemen 22 egiten dionari. Bai, eta gero, bueno, erakita 3 pasatuta daudela eta sailkatuta daudela, baina ze gurutzaketa izango dien ez, eta egia esan partidu horrek hoixerakiko du, gurutzaketak nola izango dien, da gainera egiten dio, bueno, bertan gauden guztiri ez, orduan, bueno, denak adi-adi gaurko partidu honei, eta bueno, ikusiko guez, gogoakin partidu bera ikusteko. Eta atzelari eta aurrelari bana leian, horrek behar bada pentsaraz diezaguk agian aurrelariarentzat izan daitezkela lanak errazago, baina badazpada aipatuko dugu, Maitek zer nolako jokoa erakustezakeen badakigula, aurreko asteetan aurrelarien aurka arituta ere lan handia egin du, eta lanak eman dizki aurkariei, eta gaur ere Mairentzat ez da aurkari eroso izango, inolaz ere. Bai, bueno, zaila da Maien kontra jokatzea ez, hor aurren pilota harrapatzen dunen oso ongi bukatzen nahi delako, eta gero, bueno, hankazre oso bizkorra da, ez? Ongi muitzen da kantxan, horra aurren guaine Maite saiatu den bezala kontra erasoan deja da horrekin, oso horre iritsi da eta gero buruz gain pasa, eta hor jokatzen badio kostako zaio, ez? Pixkoat geixio luzatu beharko do jokue Maieri minei nahi balen badio. Bi eta huts, deja da egitea etzen, aukera txarra, baina Maiek beste behin ere erakutsi du, hanka harinak dituela eta halako pilotetara iritsaitekela eta berak buruzgain jarrita, buruzgain pilota aurkariari pasata luze jarrita lortu du bigarren tantoa, urrundik dejada alegina, txapara zuzenean. Bai, oso urruti zeonez, horrankak, bueno, hor Maitek erdi-erdiko pilota utzi dio, baina hankak 4 kuadro atzetik zitula, zabalen indun jokalde, gainen izan baliz bikaine, baina txapara aldein dio. Urruti zegoelako besteak beste Maite eta abiatuko balitz ere ez dinko zuelako bigarren botea egin aurretik iritsi. Bat eta bi orain arteko denak egindakoak zein galdutakoa Maiek egin ditu, pilota aldatu du. Zenbaiten artean zalantza egin eta gero Maitek botilleroari zein atera duen adierazi eta ea bada nola moldatzen den sakearekin. Botillero aipatu dugu, baina ez dugu esan bakoitzak aulkian laguntzaien orduen aitarekin egingo ditu. Aita izango du laguntzaile lanetan Maik aulkian, Felix Barrokal eta Iloba Olatzek lagunduko dio Maiteri. Bai, hori da ez, bueno, horrekotan Andrea bere ikusi du botillero lanak iten Maikin, Maite bakarrik ibili da, baina bueno, gaur partidu garrantzitsu edare eta hortxe Olatz aulkin eta Maikin berriz, bueno, askotan ikusi duen bezala bere atxe. Ohiko laguntzailea eta biak alabiak kantxan eta kantxatik kanpo ongi ezagutzen dituztenak alde horretatik jakingo dute aurkariari nondik erasatea komeniko zaion. Bai, gaina, bueno, askore zautzen ga ez, kantxan barrun, kantxan kanpoan, ordu asko pasatzen elkarrekin,
eta bueno, kanpotik gaina erresago ikusten da, ez? Barrun bero-beroan zaudenen, bueno, batzutan erabaki egokik hartzea kosta egiten da, eta hor kanpotik aholku batzuk ematea beti eskertzen da. Eta joko azkarra izan ohi denez, komeni badazpada batzuetan geratu behar denean ere lehenbailen geratzea. Halakoetan erabakiak azkar hartu behar izaten direnez, neurtzea ere zaila izaten baita batzuetan. Bai, hala da, ez? Azkenen, bueno, horre esan beharra daude gauzek, eta batzutan gelditure bai partidu, ez? Tanto ikusi ditugu botillero ez berbetan ari ginen bitartean bata luze jarrita partidako aurrekoa bezala Magik lortu du 3-1 eta gero urrundik Zabalera egindako jokaldiak eman dio 2-3koa bere bigarrena Maite Ruiz de Larramendi Mujikari, sakea luze jarri du, Magik eraman, Airez Zabalera kontragantxetik bildu eta bere buruari denbora eman altuera ematearen poderioz eta gero berriz ere pilotaka da bakarra aski izan du Magik agintzera pasatzeko. Pilota luze jarrita partido honetan 3. Bai, nik uste hor aurrekoan bere buru esaldu dula, ez? Hortxe joan da, bueno, geixo nahi zion pilotai, nahiko erdin utzi do, eta gero Magik olakotan ez do utxikiten, ez? Laugarrena beraz, 3 luze jota eta laugarrena Zabalean lortu du. Magik bakarra galdu du eta Maitek egindako bestea pilota Zabalaldera bideratuta lortu du. Atera du sakea. Erdi-erdikoa. Magik piloteoan ari beharko dute orain urrundik dejada egin du Magik, baita Maitek ere. Hobea Maitena, bai. Eta bigarrena hobea, lehendabizikoa baino, lehendabizikoa aukeran arrotxoa izan delako. Bai, erne da horrez, Maite Main jokaldira, oengoan osongi iritsi da, eta kontraerasoan, bueno, nik uste Magik berak etzula espero ez. Atzelari da Maite, hor normalema gehiotan luzatzen ikusteu, baina egia da, eta ikusi du ez, zelauter denin txapelketan zehar jokatzeko da hola, eta jokaldik iteko ez, gustatzen zaio aurrea aiatzen denen jokaldik itea, eta oain ongiatea zaio dejada hori. Eta ikusi ez azikuk ere batzuetan aipatu izan dugu, atzelariak behar bada izan dezakela, beldurrapur bat aurrean jokaldiak egiterakoan, baina bolea badakigu binaka aritzen zaretenean ere defentsarako erabiltzen duela eta aurreko kuadroetan bestela ere gustoko duela saltxapiztea eta aurrean aurkariari lanak ematea. Bai, hori da, eta batez ere boleakin mina hundi egiten du ez, erasora pasatzen da normalen bolea horrekin, eta hori baliatu beharra dauko gaurkoan Mairi mina iteko. Berriz ere pilota aldatu du eta honekin ondorengo tantu hau jokatuko dute gutxienez. Bat erditik hanketara moztu dio bizi eta indar handian Magik Maiteri eta Nafarrak eramaterik ez du izan eta bere aurreko eskatu dio epaileari. Bai, osongi hor Maili ez, ikusita aurreko bitan boleaz jarri dela, Maitei bolea saiestea bide bada eta hankata jokatzea autu osona ez, eta guain abiadura hundikin hor hankata jokatu dio eta Maite ezatzea zaurre galditu den hortan, txapazpira aldein dio. 5-3 markagailuan, Mailen pilota ostera ere kantxan eta Bergadarra badator sakera. Lautardikoaren inguruko sakea atera du hau. Ero luze jarri du eta Maitek ez doiko akatxe egin du, hor pilota ez baitu behar bezala jo. Haure xamarren gelditu da ez, hor pilotak pixkat berak uste baino gehiago tiradi hor lau terdi hortatik eta bera aurre xamarren jarrita zeon hortan golpea garaiz kanpo bota dio. 3 tantoko zuloa Bergararrak markagailuan. Oraintxe zabaldu berri duena 6-3. Bere eskuetan da pilota eta badator. Beste sake bat ateratzera. Azpi-azpitik sake gaiztoa, Maiek ateratakoa, Maitek ederki erantzun dio. Nola nahi ere, bolea sartuko da orain, garrandia eman dio, Maitek pilotari, baina buruz gain pasatzeko tartea izan du Maiek eta ez du aukera alferrik galdu nahi izan, 7-3. Eta badaz bada, Mairen bolada emankorre eta positibo hau eteteko etenaldia eskatzea erabaki dute
Ruiz de Larramenditarrek. Bai, hala da ez, nik uste hor minitea kostatzen nahi zaiola, hor bolea ze saiatu da, baina hor naiz eta indar pixkoa sartu, pixkoat mai oso gainen dauke ez, eta bitarten bueno, hor zuloan balin badao maien jokortan sartuta, zaila izango da ez, pixkoa geixo zabaldu beharko do pilota, moitzen saiatu eta pixkoat luze ibili pilota ez, hor aurren uzten badio maien nik uste hor nagusi izanen dela. 7-3, aurretik da lautantoz, markagailuan Maili Barrokal, eta hortxe dituzte bi pilotariek. Botillero Benitzak entzuteko aukera hortxe izan dute. Venga, esan dio bere buruari animatu nahian Maitek, ere bai Mailik sake ateraz erabiatu baitzin eta herriz ere ekin diote lanari urrundik zabalean deja da, baina nahiko izan da Maite iritsetze din. Bai, urruti, ze honor Maite ez, nik uste Maili berare urruti bota dula, baina hain urruti abiatu da, kostaiten dela horreaino zabaleaino iristea ez. 8-3 alere jokaldi ederra egin du. Zabalean dejadak egin zale da eta honek arriskua bazuen arren ederki egin du. Egin beharrekoa, Zabalean hala jartzea ezpaita bat ere erraza. Bai, gaina aurrelari izan da hor bilatu harra dauke ez. Maitek usten balin badio aldun guztia aprobetxatuko do, eta hor berak ere bere aukera baliatu behar do, tantoa bukatzeko. Eta orain Maitek ekin dio erasoari, atzean darabil pilota, txokoan deja da orain, iritsiko da Maili, pilota buruz gain pasatzeko adina indarreztio eman, baina horretarako beharrik ere ez du izan, pilota atzean jartzea aski gertatu baitzaio. Tantontan oso moitu do pilota Maitek ez, dantzan ibili do Maili, defentsalan oso erakutsi do berriz Mailik tantontan, baina azkeneko hor dama, deja da iteko autu egin do, eta oso deja da altu atea zaio, eta Maili horrea bikain iritsi da ez. Nik uste, luzatzen hasten denen eta bere aukera dula, baina gero azkeneko erremate hortan ez badu asmatzen, hor zailtasuna hundik Mailin kontra. Dejadarekin bere burua saldu baizik ez du egin hor Maitek, eta halere aipatu dugu bolea batzuetan erabildezakeela agintzera pasatzeko, eta boleak berak eman di horretarako aukera, tantoan zehar agintzen hasteko aukera. Alaxe da, boleakin erki moitu do pilota, eta saiatu beharko do ez, azkenen aurratzen gelditzen badare beti erdi saldue geldituko da, eta aldun guztitan aurrein da erasoa bilatu bolea horrekin. Pilota luzatzen bata zein beste aurrean jokaldi saiakerarik orain artean egin gabe, luze Maitek oraingoan Zabalean bolea, baina Zabaleko arrastoa zarago izan da. Oiana Orbegozok adierazi duenez, 10-3 beraz. Dudakoa ez, hemen atzetik hortxe, zen Oianak berak ikuste oztopatu diula ez, ikustea zehazki non indun bote hori. Baina egia da jokaldi ona izan dela ez, hor Maitiek berez Zabalea ongi indako jokaldi ezen, baina gutxigatik alde indiona. Eta beste pilota bat atera du eta okerrez fanago berria, berak beste batekin jokatu ditu orain arteko tantoak eta erabili gabeko bat kantxeratzea erabaki du. Batzuetan pilotariak partidaren bigarren erdirako gordena izaten du erabili gabea eta oraingoan hori egitea erabaki du Mailik. Oso tantona, Mailina. Jokaldi polita. Horre, biek ibili die tikitaka bizin, eta azkeneko hori boleaz eta Zabalen indun jokaldi bikaine Mailin eskutik. Heldu da lan erdietara 11-3. Bergararra eta nola edo ala eten beharra dauka, tanto bola da luze hau Maitek. Zaila da ez, azkenen saketik Maili agintzen da bile, bigarren pelotakadaren eikongi gelditzen zaio, eta zulo hortatik ateatzea kostaiten da ez.
Bolea Maitek. Maik ireki, baina gehiagitxo. Kanpoan izan da. Zabaleko Txabazarago, nabarmen. Bai, ona izan da, ezkertzear luze-luzea, barrun izan balitz Maitek lan asko ikezan entzunez, hor Gainera etorri zaio. pilota hori eramateko, baina, bueno, egie da, zabaleko arrastoa jo dula, eta Maitentzat arnaz pixkoat. 4-11 berriz ere Maitek bere pilota atera du eta orain sakiari eusten jakin behar. Erdi-erdiko sakea. Erresta oso na. Oso erantzun ona. Baina aukera behar bada buruz gain eta tanto. Bai, horre saketik geixo asmatu barra daukez, eta igual bere, handikapa edo goixe ez, azkenen atzelari izan da eta oso gutxi sakatuta, kosta egiten zaiola sake hori ezkerparetan sartzea, eta ezkerparetan ez bado sartzen gero Maik errestoa oso ona daukela ez, eta orduan agintzea pasatzen dela guain gertatu den bezala. Eta Mairen pilota atzera ere kantxara. 12-4 markagailuan, ez da goztitantoko zurua Bergararraren alde. Eta sakeari eutxi ezinik. Lehen ibili legaz Maite Ruiz Elbarramendi Mujika. Eta gaur edo zer egiten duela ere, datorren astera begira saketan jarri beharko du arreta. Bai, alaxe da ez, azkenen sake hoitan lan egin beharra dauke, ibili da entramentutan saiatzen, baina egia da posture naturala ez dela ez, atzelari batentzat gutxio, eta badaude atzelari batzuk oso ongi moldatzen dienak, eta hortan lanitea dudik gabe garrantzitsue. Eta bolea ona oraingoan Maitek defentsatik erasora pasatzeko, binaka egin ohi duenez orain ere aurrean 2-4 denean hartu duen bolea baliatu du erasorako eta zabalean luze jarri ostean ezin izan du. Maik pilota bildu jo arren kontrakantxara joan baitzaio. Maik Maiteren boleari eman dion erantzuna. 5-12 berriz ere sake hartu du Maitek, orain eusten dion. Baina sake bueltan pilota baztertzeak saria eman dio, saria eta beste tanto bat eman dio 13. orotara. Mailei Barrokali, 13-5 markagailuan. Eta sakeari eutxi ezinik jarraitzen du. Maitek atera du sakea, azpitik eta gaizto. Barrokalek boleaztu behar bezala eskuan sartu Ormabiko kantxaren erdira. Maitek txapa gainean jokaldia Maik oraingoan luze, sotamanoz eutxi pilota horri Maitek eta gero atzera luze. Barrokalek ez din eutxi. Mujikak 14-5. Airez moldatu hori da, baina azken honetan ez du jasotzerik izan. Hamalau eta 5 markagailuan. 9 tantoko zuloa Gipuzkoarraren alde. Torberriz ere sake ateratzera. Barrokal erdiardiko sake atera du. Mujikak behar bezala erantzun duena, oraingoan nahi da sortuko da Maite, txapa gainean utzi du, txokoko dejada gero Maik, luze, txokoan barrena aurkaria atzerarazteko Maitek, baina airez egin duen txokoko dejada horretara Maik iristeko aukera izan du eta baita gero pilota ireki eta tantoa lortzeko ere. 15-5, oso nagusi. Markagailuan ez ezik jokoan ere Bergarako aurrelaria Maik Barrokal. Eta markagailuak
beste batzuetan ez bezala, orain jera gezurrik ez dio, 10 tantoko zuloa, lehen ere izan du, sakeari eusteko aukera Maitek ez du baliatu eta ordutik aurrera nagusi da jokoan Maili. Bai, nik eta uste Maite partidan sartu ezin da. agintzen nahi dela, ez? Azkenen saketik hasita nahiko airen dabilki, Maite saiatzen nahi da, eta baino aukera gutxi erasora pasatzeko, ez? Dena ongiten nahi da, ideia oso argikin, gaina guain markagailu nolako aldea daukenen azkenen pilotarik lasaiago jokatzen du, konfiantzakin, eta goain gauzek ateatzen gaina Mailiri, ez? Eta zer nolako biparete egin duen, urrundik, baina ederra izan da ez da asko zabaleratu, baina horretarako beharrik ere ez zeukan oso urrun baitzegoen, Maite. Bai, hori da, eta lare oso ongindako bipareta, ez? Maite bera ez usten harrapatu du, jokaldie, bai, zuloa zeola, baina, etzen erresa ez, Maite bertan zeolako, eta bikain indako jokaldie Mailin eskutik. Sake gaiztoa ezker paretari itxatxirik joan dena Mailiren eskutik Maiterenera, eta beste tonto bat, horretara 17garrena, sakez lortu duen lehen da bizikoa, baina markagailuan badu, edo zer egiteko aukera. Mailek ederki jokatzen ari baita eta Maite ezinean, eta halakoetan arrisku ere izaten da, pilotariak etxia hartzeko arrisku ere badu, eta orain lan psikologikoa ere egin behar, partidatik ez irteteko, posible baldin bada. Bai, hor saketik ez, nik uste minik jendula Mailik ongi sakatzen dunen da horrezker paretan sartu, zai dakentzea, goingoan, luke isio luzatuta hukera eukido, baina hor inbarra ukelana ez, aldula errestoan geixo kendu, eta goin alba da, horri lauterdiko arrastoa ingurun euki Maili, baina guain oso ongi ez, Maili bera indartxu eta ongi, eta okera gutxikin Maite. Txokoan luze Mailik eta Maite tokia galdua zegoen eta ez da iritsi. Bai, hor oso jokaldi ona, hor ezker paretean itxatxi do, hor ezkerretik ezkerre indako jokaldie bikainen, ikusten Maili bera txapelketa hasi denetik konfiantza hundikin ikusten dela, behintzat ideia oso argikin, eta bere lana oso onginez ez, eta ikusten da, guain arte ukiditxon partiduk erreixatera ditu aurrea, eta bere irazi nahi du asko jokatu beharko du. Amaiaren kontrakoa izan zen lanik handienekoa, lanik handien egin behar izan zuen aurrera ateratzeko, baina orduan ere garaipena lortu zuen, eta gaur zeruak eta lurrak bat egiten ez badute behintzat, garaipen garbia lortuko duela dirudi, 3 tantora garaipena eta txapelketako azken puntua. Bai, nik uste garaipen hori poltsikoan dula, gaina ikusita pixkoa partidu nola din ez, eta ikusten hor Maitere pixkoa sinisten barko luke bere aukeretan, buelta ematen saiatzeko, eta nik burumakur ikustet guain ez, egia da, zaie dela, azkenen nahi eran dabilen pilota Mailek, bere aurreitea zaie delako. Halakoetan ez baita erraz aburu hori nahi bezala eustea. Orain aukera bat eta aurrera egin du, jokaldi egiten ausartu da, behar bezala dera zaio, txokoko dejada oso polita izan da, eta bada hemendik aurrera sakeari eusten asmatzen duen, eta saketik bertatik konfiantza apur bat ere hartezakeen bere buruarengan. Bai, hoxe beharko luke ez, sake hon bat sartu, horri pixkoat ezkerre pareta bilatuz, eta bigarren pilotakadari aurrexio hartu ez, erasora pasatzeko. Lortzen duen, sake hoi pixkoat biurrixego ateatzea, eta bintzat, markagailun pixkat tanto geixo inda, itxuratzea ez. Arteragoko jardunaldietan egin ditu, lauterdiko ohiko sakeak, gaur orain arte ez da, halako sake moldeekin saiatu, eta sake bueltan itxu-itxuan aurrera egin, boleat sartu eta berriz ere pilota kanpora joan zaio. Bai, egia dena da, aukera bada ez, baina jokaldik zaietie ez, horre gainean erdi behartuta zabaletik zabalea indako jokaldioi, ez da bate erresa, saiatu da, baina alde indio ez, eta zaie dare markagailu nainatzen zaudenen, lehenengo aukera hortan tanto itea. 26, tanto bira garaipena. Barrokalek sake gaiztoa, erantzunik izan ez duena, 21-6. Nahieran Maili eta ez din minez, Maite. Maili ez zaiolako bat ere zirrikiturik ustenari. Bai, Maili ongi, baina hori ikuste, guain Maitek eixo intzezakela ez, ez zion hor oso ongi jarrita, ezker osona dauke Maitek eta hor butze pixko atatzen gelditu zaiola ez. Nik uste
pixka partidutik atea dela hor tarten, bueno, oso ongi moitu duelako Maiek eta buruz buru horixe dauke, ez? Azkenen alde handi hartzen denen buruke lan egiten dut, zaie da horrei partidun fuerte ustea, bueno, bestek asko jokatzen dunen. Sake luzea Maiek, Maitek inolako arazorik gabe erantzun dio, eta orain piloteoan bere tokitik atera dezaken, bere konfortere mutik atera dezaken Maitek Mai, atzean izan du eta gero lortu du helburua. Bolearen bidez. Hoi da, guain boleaz bikainoan da bile, eta bikaino indun bolea, ez? Abiadura hundikin, eta ikusi da hor Mai nahiz eta gertu egon. Pilota asko atea dela, eta tanto bikaino maiten eskutik. 7 eta 21 bat, hemendik aurrerako sake guztiak. Maiteri dagozkio. Barre txikia. Sake ateratzera etorri aurretik eta ea bada. Orain jardezaken bere buruarengan konfiantza, Zabalera sakea. Denok zustean harrapatu gaitu, baita Mai bera ere. Luze, gero txoko hamarrena. Maiek bere buruari denbora emateko arroberantzun dio pilota horri, orain ere bai. Zabalera Maiek jaso, Sotamanoz kantxaren erdialdetik txokora pilota biltzea bestelan ikaztu izan Maiek, bere 8. lortzeko, 8 eta 21 bat. Oin oso tanto ona jokatu do, ez? Aurrena boleaz behartu, gero ezker gantxoze nahiko iriki dio eta Mai ongi iritsi da, baina gero eskura Sotamanora etorri zaio eta bikain bukatu do, eta oaintxen ikuste Maiten 3 tanto hobenak, ez? Eta tantoak ez ezik, kantxako jokoaren Maia ere oraintxe du gaienen. Eta azkenen ikuste zer ikusi daukela kantxan zentro hori zeinek hartzen duen, ez? Eta hor, bizpairu tantotan Maitek hartzeko aukere eukido, eta hor nik uste izan dela aldea. Arro, buruz gain pasanaian aurkaria, ez da erraza hori Maiteren aurka lortzea. Zenbaitetan lortu du gaurko partidan eta azkenean ezin izan dio eutxi, 22 eta 8. Amaitu da partida historia handirik izan ez duena, baina hemendik aurrera aukera hobetzeko badu Maitek eta Maiek gehiago zorrozteko, aizoa gehiago zorrozteko ere bai. Alaxe da, ez? Guantxeldu da momentu erabaki horra, lehia bizi finala urden oitan, eta aukerakin, ez? Maite berare, azkenen sana ginun, Leire eta Ane ongo ziela gure zain, finala urden oitan, eta Leiren arerioa izango da kasu honetan Maite bera, eta beste Anen arerio olatz geldituko litzeke, eta gero hor nik jokatuko nuke, gero Naroa Agirren kontra. Hori da, eta Maite Ruiz Belarramendik Leire Oskozen aurkari beharko du, sailkapen buru, Ane eta Leire Oskoz baitira, Ane mendi buru eta Leire Oskoz baitira. Hori da, eta gero Maiek eta oain Natale izketan ikustetu hortan, Mai eta Natale elkarre kontra, ez? Eta partidu ikustekore gogoa bai, azkenen bi gazte, bi entrenatzen elkar asko ezautzen due, bik gogo eukiko du partidu hoi jokatzeko, eta finala urden ikuste politiek eta irikik gelditu diela denak ere. Zalantzari gabe behar bada atzelarien eta aurrelarien artekoak izango dira zalantza gehiago eragin diezaguketenak, baina hala ere final laurdenetara iristeak berak esan nahi du lehiakor iritsiko direla eta aukera izango dutela irabazteko, eta partida bakarrera dena jokatu behar den horretan edo zargarta daiteke. Hala da, ez? Egia da, aurrelarik beti esate, baina guain ja Maia handiko atzelarik sartzen die jokoan eta joko handi erakutsi duenak, ez? Hanez esanik ez, San Fermin torneoan erakutsi zuen zer nolako Maie eman dezaken. Egia da, guain frontboleko mundialen eona dela, eta guain, Bilbone dabiltzela Nazioen Liga jokatzen, baino beti kontun hartu harreko aurkari da, Leire Oskoz berdin, eta gero Naroa Agirre beste atzelari baino lauterdin oso zaildu edena, orduan, nik uste finala ordenak politiek eta irekik gelditu dira. Ados pilotako kuadrotik 3 pilotari dira, Naroa Agirre Euskal Selekzioan eta Espainiakoan Ane Mendiburu eta Leire Oskoz
Nazioen Ligan Bilbon ez dira arte eta gero datorren astetik aurrera bete-betean sartu beharko dute serie burulegez Anek eta Leirek eta Ligaxkaren ondotik final laurdenetan Naroak txapelketa honen bigarren fasean eta elkarrizketetarako gunea tondu bitartean estatistikak azkar errepasatuko ditugu. Maik 3 pilota besterik ez ditu galdu eta egin honakoak Zabalean 3, Luzeiotan 4, atzean 5 eta bana moztuta dejada Zairez baztertuta eta biberetaz eta beste 2 ere baixakez eta Maitek berriz Maik beste galdu ditu 3 eta egindakoak askoz gutxiago izan dira Zabalean Airez eta moztuta bana eta beste 2 dejadaz 25 minutu eta 50 segundo irondu partidak eta azken emaitza 22 eta 8 izan da Maik Barrokalen alde eta Maik aurkariei kontra aurkari izango duen Nataleri gaur erakutsi dio zer egiteko gauza den eta aurkariak ikasbide latza hartu beharko zuen gaur, horrak hartu beharko zizkion datorren asteko partidara begira, baina polita izango da bi gazteen artekoa ere. Bai, oso ezautzen du elkar, entrenamentutan elkarrekin dabiltzen mentxe Olaberrin, eta bueno, gogotxu, Maik ze kontatzea izu, baina seguro Natalen kontra jokatzeko gogotxu. Hain garbi irabazita pozik izango da Maik, mikrofonoa eskuetan dauka eta beraz hurbilduko natzaio zer dioen entzun behar dugu eta. Maik nahieran aritu zara, 22 eta 8 garaipen garbia eta joko ere bikaina kantxaratu duzu. Bai, bueno, nik uste eta hasieran asko, bueno, ez da, hasieran duda askokin sartu nahi zela, ez nekin ze pelota aukeatu, eta hor dudatan ibilinez, baina, bueno, gero bere pelotakin ikusi dut, min gehiago iten ebala, eta horrekin guztu aritu naiz, eta, bueno, nekin hasieratik partio zaila izango zara, ze Maite, boleakin errez pasatzen da defenditzetik atakera, eta, bueno, nik esango neban partio oso nahi izan dela, naiz eta marka horian alda hundiakin irabazi, eta, bueno, oso gustora egindako partidakin. Pilota luzatzen saiatu zara, Maite urrun izan eta bolea erabiletzezan, Maitek bolearik erabiletzezan erasorako, eta lortu duzu helburua deseroso sentiarazi baituzu partida guztian zehar. Bai, hasieran hasi naiz dejadekin eta ikusi otor mina ez dutela egiten eta gero aitak esan dit veloziadekin botatzeko pelota eta nik uste otor gehiago asmatu dutela eta gero aurrian eukanean ondo bukatu dutela. Maitek ez tozta jarri errez, baina bueno, justora indako lanakin eta indako ligiakin be bai. Atzelarien kontra jokatzeak hori du, behar bada saketik ez dute zuen jaidurarik, zuen ohiturarik sakeak ateratzeko, baina edarki moldatzen da beste partida batzuetan aurkariei lanak eman dizkie eta jakin datorreko zinen etxetik partida ez zela erraza izango, baina lan oso egin duzu eta hori da modurik onena datorren asteko final laurdenetara begira. Bai, oia, sekigun partida izoiala inora, azkenean biok zelkatuta ginelako, baina bueno, importantea zan zentsazioak hartza eta partidon batita eta nik uste dute ala izan dela. Maitek be lanzaia jarri hostala, batez be hasieran ze duda askokin sartu naiz, baina bueno, indako lanakin gelitzen ez eta oso gustora. Datorren asteko aurkaria ondo baino beto ezagutzen duzu, gazte bat, Natale Aranburu, aurrelaria eta berak ere lanak emango dizkizu. Bai, berak izugarrizko txapelketa indau. Gaina biok batean entrenatzen dugu hemen Olaberrian eta oso ondo ezagutzen ga, gero astelenetan salton batean entrenatzen dugu eta oso ondo ezagutzen ga, osak lan zaiak egikot. Pilotalekua, desberdina, Azkoitikoa. Bai, Azkoitiko frontoia, desberdina Olaberriakin, baina, jungo ga partion bat itera, zentrauta, konfiantzakin eta, abertzelako partida irtetzen den. Aste bete pasatxo entrenatzeko, gogorregin eta datorren astean zer gertatzen den partida horretan. Bai, eta bukatzeko nahiko neban eza, lehengunan igandan nire tio bate iktuz bat eman zion, eta, nahi neban batez be partida gu berantzat dedikau, gaur nire ama egonda berakin bitoian, eta, gaur ez da ama hemen, eta, behantza bai doia, baina batez be nire tiontzat. Partida beraz hortxe dago, eskainita, eskerrik asko Maili eta datorren aster arte. Bai, mi eskerru nahi. Hau esek Maili Barrokalen hitzak eta
Maite bera ere badatorkigu. Badator Maite. Ez da posible izan, kantxean atera zaitu erabat zeure ohiko jokotik, atzean izan zaitu eta bere helburua lortu du. Sí, sí, Maggi ha hecho el juego perfecto, o sea, yo le suelo decir que baila en la cancha y ha bailado y a mí me ha tenido como un títere porque pues no, yo no acertaba, no gozaba la pelota, dos le pegaba ya a gusto, pero ella pues eso, me ha movido como ha querido, me ha pasado por encima la pelota y ahí pues difícilmente, ¿no? Para hacer algo, no acertaba. Batzuetan bolea erabiltzen ahalegindu zara, jokoan hasteko eta defentsatik erasora pasatzeko ere bai, baina Magik hanka bizkorrak ditu eta azkar etorri da eramatera eta eramateaz gain jokaldiak egitera, kontraerasoan jokaldiak egitera ere bai. Sí, pues eso, cuando yo he tenido y he podido hacer algo, pues no he sabido terminar, pues 2 o 3 creo que he hecho bien bonitas y con fuerza, pero en las otras pues no, me parece que estoy, pero Maggi pues llega fácil y encima eso, luego me hacía jugada ella y ya no llegaba. Emankizunean zer Jerak aipatu digu atzelariok behar bada ez zaude dela ohituta aurrelariak beste behintzat sakeak ateratzera eta horretan jarri beharko duzula arreta datorren astean zehar. Sí, hay que seguir con todo ello, pues bueno, el ponerme a jugar aquí el 4,5, pues en la posición que tengo y los años que llevo, pues bueno, estoy orgullosa también de lo que he hecho, de cómo me he planteado ante ellas, por lo menos, pues bueno, algún tanto les hago correr y a seguir, sin ninguna duda, el siguiente partido, pues a mentalizarme y a salir con ganas y a jugarlo desde el saque, pues lo que pueda, mejorar un poquito y a intentar hacer ahí daño también. Datorren astean multzoburua zain, Leire Oskoz eta partida zaila gura ere. Mira, no sabía seguro quién era y ahora pues Leire Oskoz. Perfecto, pues a jugar contra ella. Tendré mucho trabajo también porque domina muy bien el aire, ganchos, voleas, pero bueno, pues habrá que buscar estrategias y a pelear sin miedo. Eta pilotaleku ere bestelakoa. Orain arte hemen Olaberrian aritu zarete, bigarren fasea erabat oso osorik datorren astean hasi eta datozen 3 asteotan Azkoitiak hartuko du. En Azkoitia, el frontón gurea, sí, ahí estaremos y la verdad pues diferente, el ancho también un poquito más, pero bueno, nos amoldaremos e intentaremos hacer la pelota como nos gusta y a disfrutar. Edarki da Maite, datorren asteako indarrak hartu, entrenamendu gogorrak egin eta izango dugu Azkoitian elkarren berri. Eskerrik asko. Eskerrik asko nahi. Hauexek Maite Ruiz de Larramendi Mujikaren hitzak, burumak horretorri behar zuen, baina irribarretxu eta pozik etorri da hoi bezala. Hau zabalkako irribarre zabal hori galdu gabe eta jera amaitu da lehen da biziko fase luzeena eta orain erabaki horra izango da hemendik aurrerako guztia, finala ordenak lehen da bizi, hemendik 2 astera finalerdiak eta finala hemendik 3 astera Azkoitian, pilotalekua bestelakoa, Olaberriako honekin alderatuta, baina denok lanerako gogoz joango zarete bertara eta aurkariak ere zain dituzue bertan. Badakigu ez direla partida horiek errazak izango. Ez, baina eraki gogorra eta polite, ez? Bueno, liga fasen ibiliga, pixko atorrek balio izan du diu lauterdin sartzeko ere, ez? Ezan modalidade erresa, entrenamentutan bai bagabiltzela, baina gero txuriz jazteko ama gauzek aldatu iten di, ez? Eta guain ikusteia hiledo biziko partidu politiek, eta zer gauz gertatu daitezkela, ez? Egia da, bueno, paperen gainen bai igual favorito batzuk ikusi daitezkela, baina jokatu inbardi partidu guztik eta zer gerta dela egike. Zalantzarik gabe, txapelketa oraindik ez da bukatu, baina balorazioari begira egutegian eutxiko aldi ozu honi. Nik uste esperientzi polite, ez? Egia da, bueno, eskatzen dula entrenatzea, eta nik uste entrenatu ezke gero eta maile hobea emanen delare lauterdin, gaztek bereziki gogotxu daude, ez? Nik uste songi prestatuta daudela, eta hemendik aurreare partidu politiek ikusiko ditula, orduan nik uste egutegin gelditzeko etorri dela lauterdiko txapelketa hau, ez? Eta ez ohikoa dena, atzelariak lauterdian ikusteko aukera ere ematen du txapelketa honek, eta alde horretatik ere pizgarri polita da atzelarientzat, ohituta ez dauden lan horietan aritzeko pizgarria ematen baitie. Eta gaina, bueno, nik uste ditun atzelarik justo aurreko joko hortan ongi moldatzen den atzelari diela, ez? Jokaldik itentzalek, eta hoire behar dela lauterdin jokatzeko, eta alde hortatik gehiago berdintzen dela atzelari naiz aurrelari izan. Datorren astean beraz, final laurdenetako kanporaketak Azkoitian, lehen da bizikoa gaurko jaialdia jokatzen asterako erabakita zegoen,
Beserieko multzoburuak, Ane Mendiburu, Kolatz Ruiz de Larramendiren aurka jokatuko du, eta beste hirurak gaurko emaitzaren baitakoak izan dira. Maili Barrokalek Natale Aranbururen kontra jokatuko du, Jera Agirrek Naro Agirreren aurka, Jera Agirre Iturriak Naro Agirreren aurka, eta beste serieburuak Leire Oskozek, Maite Ruiz de Larramendi Mujika izango du aurkari. Pilotazaleak Azkoitira animatu beharko ditugu. Arratsalde polite ez, gutxitan ikusteko aukera lauterdin, olako goi mailako lau partidu polit, eta nik jende animatu bertaratzea ez, Azkoiti gaina oso pilotaleku polite da, berri izanen da guretzat, goain arte Baligia hemen jokatu dulako, baina gogotsu izanenga datorren larun baten Azkoitin. Baina gureak aitzakiarik ez du eta lanerako prest joango zarete bertara ere, plaza desberdina izanagatik ere. Pilotaleku noblea da ez, egia da beti kostatzen dela horre, pauso bat gehiago eskatzen dula pilotalekuk ematea, nahiko zekena da normalen, baina aitzaki gabekoa, eta gogotsu joanenga denak 8 pilotarik bertara. Agurtu baino lehen azken oharra, 4 partidak arratsalde berean jokatuko dira, abenduaren 6arekin, zapatuarekin, Azkoitiko gurea pilotalekuan, beraz gustuko duzue datorren larun batean, 5 aurrera, hantxe espero zaituztegu. Besterik ez Olaberriatik, plazarra duzue, datorren astera arte. Ondo izan eta ondo bizi. Arratsalde on.